Eta, bueno, hasieran pixkatiko errebikak horre ikusiko zuen, aurreneko minutuak ez pentsatzen. Baina, batzuk falta zinatelako aurrekon, eta dana berria delako, hasieratik. Orduan, pixkat sarrera berdin egingoet, eta bera utzik egin tokian traituet. Osea, itzatiak. Bueno, argazki hau aukeratu nun, nahi gehien atentzioa ituziana zean Australian, eta politena igual iruzitzea eguneroko iluna barra, eta egun zentia izan zen politena nintzako, eguzia sartuta ateatzen momentu hori, paisaia ikiarri aldatzen zalako, eta oso polite zalako. Eta horrekin aukeratu ez, momentu behitako bat, zarreran ibitzeko. Bueno, hemen mapa bakau, ondo ikustako momentuz, etzatet ikusiko, zela pixak. Ikuspea. Eta marra dago, dana marraztuta hori da nik indako ibildi dira. Martxain baino lehenago, ingen nuen itxen mapa erosi, eta ingen nuen, pauzo, dana planeatu honekan egunero non gehatu, eta bakoitzean, zenbat egun pasako nituen eta dana marraztu gero. Eta hola, egunero nik guraso bialtzen ekan nire kokapena, eta bazakien. Fletxan bitartez ipitze zuen nintzen, nire kuarto jarri zuen mapa eta hola jarraipena ikalizan zuen nire idea. Kablek eta traste modu da, jo, bazik Pasago beha, mea, bezala. Nahi ez dira, No sé, pero es hori, marraztu genuen izan guztia, bibide guztia, eta hemen ikustezu guztura bera. Gehore bai, gauza garrantzitsu bat gustatuko zitean aitatzia hasi baino lehen da hausarek azkan dimensioak, horrekone bai aitatu non. Ez tala guk pentsatzen dugun bezala, jendiak nahi izan dit, Australia dutzuaz, nik ezautzet bat, eta ni honea etorri, eta hemen ezautzet bat, eta zato, jungo zea bisitan, no? Eta horrela baten pasako zea, Amerikan hori jagutia bezala, zeitu da. Baina ikusi, pixat, tokian jartzeko eta neurrik eta pixat garbi jokitzeko, Amerikan honea, Lisboatik Kaukasoan distantzi berdinak, Amerikan goikan bera, Cabo Norte, Noruegan punta-puntatik Grezia dagoen distantzi berdina. Orduan, ni hemen neon ere kuadrilakoakin, eta oain pasada honea. Jungo zeba bisitan. Hemezortzi ordu daude kotxia marraino. Eta nik hona etorri bat baet, hauna haino aurrena, eta gau berri izatzea, gora. Ematuk bertan dela, baina ez tokitan. Eta gero, holografia zera Australiana, idea diteko azkenen bertako geologia harriak mendik eta oso zarrak dira, orduan erosio ondiak jasandako mendiak dira. Ez da horako menditzu ikan. Batez inguru hau da menditsua, hemen dago hango mendiatuena, puntu honetan, ilorulare bai. Eta, hemen dakat, harri bat egarriet puntatik jasotakoa. Eta gainontzekoa gehien bat da, dana laua da, oso laua da, dana ordekan. Hemen erdian daude, mares interiores deitzean, garai batean itxasua zan eremu bat dio itxintzana, eta hain laku batzutia gatzez zutetakoak. Eta hori eremu batzuk itxas mailatik anbera daude. Abegiak hango klimak ikusi gani ituzkenak, gorrilla izango zen, desiertua bezalakoa, oso perua eta neguan hotza ondila. Gero inguratzen arroi hori izango zen sabana, edo outback deitzei joena. Goian eremu tropikala, montzoiak eta gertatzean eremu hortan, bi garai daudela, bi garaia eta lehorte garaia. Eta gero inguru eskubitan izango zen, klima mediterraneo gehiago itxurezekana. Eta Tasmania, hemengo bartia izango zen, gehien gure klima hartzemango zen. Eta hau, laburpen bezala, hemen dago nik indako distantzia, nire bidaia, 5.000 kilometro gidatu ginen, norabide batian, eta herrialde berdinan. 8 hilabete honetan, nahiz eta gero hemen gora egon izan Indonesia 3 aste pasatzea, gizago batikan erten liberezan Australiatik berriz itzuli eta reseteatzeko gizago hori. Eta hemen beste toki batzuk bisita hori nintzen. Bali, Lombok, Flores, Komodo, eta Komodo ikusi ginen.
hain ospetsuan hori. Eta, 503 da, hain ikusinitako espezie kopurua, hegaztilana. Zena, hegaztilana jarriet, oso zanturazu alako, adibidez, ugaztunak, ba, igual, 30-40 bakarrikan ikusi ditulako, oza, hegaztilako, ikusundik angora ikusi ditulako. Aipatzeko oso zera. Eta hori izango zen, bandoma banatzen Australia politikoki, eta nik ikusi ditut, ba, zenean, euko ze, buelta hori inun, Ameriko Zazioa bezala, eta hori nahi faltaz esik ikusteko Western Australia, ezkerreko guzti hori, berri hori, eta behian naranja Tasmania izango zen. Eta hori dondik datorren urtean dakat plana, Brisbanetikan, Scooby-tikan, erditikan azteko, dana gurutzatu pertzainekun, eta gero goraka segi. Eta gero ja egun baten akaso Tasmaniakun. Baina dana, hain urruti daunez da, dana ezin danez momentuan dositatu, ba, beste batek guzti bat da. Eta honekin ja, saltatuko dugu honean, hau izan zen azkenekoa azaldu nuna, antena parabolikoa basamortu erdien ez da hola zeika, horrein zirten da bat.